Ekintzaz eta jaiez beteriko asteburu luzea dugu aurretik. Zorionekoak gu! Zeuen buruei galdetuko diezue. Ze jai? Amurrioko San Josekoak. Aurrentzako jarduerak, txirrindularitza eta musika asko frontoian eta gaztetxean. Eta Gardeako jaia kirol mota asko, txikienentzako ekintzak eta musika eskaintza zabala. Horretaz gain, ostiralean maiatzak bat dugu langileon eguna. Larun batean Urduñan, bihotza konpartzaren 25. urteurrena ospatuko da. Stabat Mater kontzertua. Eta Laudioko Sorgin Tabernan Euskal Herri Underground musika elektroniko jaialdia. Igandean Amurrioko antzokian Proiektu Salvación filma. Gora amak, gora maiatzaren lehena, gora Gardea eta Sanjo auzoak eta gora gure eskualdea!